nor naizen baneki, badago jendea norbere nortasunaren osin beltz horretara begiratu zalea, eta badago jendea nahiago duena gehiegi ez jakin. Nortasunaren inguruko obra bada, ez? Indusketatxo bat, ikerketatxo bat, norbere nortasunari buruzkoa. Pentsatu genuen, igual indusketa ideia batetik hasten baldin bagira eta tratatzen baldin badugu antzokia objektu bezala, gaur egungo kulturak duen bizipen zaila, oroak. Nola irudikatzen alda, hori indusketa bat egiten baginu hemen. Publikoan nahi dugu jarri arkeologo baten paperan. Badira giza arrastoak, eta hortik nola eraikitzen dut historio hori. Eta interpretatu egin behar da. Lau eskutara lan egitea Ximunekin plazer handia da. Ez berak badu nik ez daukadan ikuspegi teatral bat. Asko gustatzen zait ikustea nire txoko ilunetik bere funtzionatzeko modua. Eta idazketa ere joan etorri askoko ping-pong partida bat izan da. Ez aldaketa asko eragin dituena. Eta hori ere gustatzen zait, ze autore bezala nor naizen baneki, horren atzetik nabil ni ere. Kontatzen dugu familia historioak kontatzen ditugu. Antzerkian familia herriaren edo populuaren metafora bat da. Piskat hortik joan gira. Eta familia historioak oso simpleak dira. Nik dauzkat bi pertsona dauzkat, bata begira bi familia, bat kanpoko eta bestea bertako. Ni bertako familia hortako aita naiz. Eta bestea da antzokiko teknikaria. Ramonen papelaren alaba eginen dutan bat, hori. Eta gero bestea gaur egungoan izan da indusketa garaia denean, indusketa lari bat, arkeologo bat hariko dena. Eta ni ere pertsonai batetik besterat ibiliko niz. Jaz, nuen txantza hori izuran Baxena Fajoan aritzeko Latxagako gazteluan Lujez Estali deitzen zen antzerkian. Eta iziarriko esperientzia edera izan zen, gainerat bat ziren aktore profesionalak ziren batzu, berze batzu ez ginenak hala. Saiatzen gira gure ekipo guztia izaitea ez bakarrik zerbitzari, sortzaile ere baita. Zat, aktoreak ez dira interpreteak, artistak dira. Ni nahi nuke jendeak ikustea bere herriaren historia bertan. Markatu Ximunz esaldia lapurtu dizut, baina hori izan galtzeko oso erra. Uste dut obra honekin saiatuko garela sartzen beste itzal gune batzuetan eta jendeak eraikitzalko duela ere bere historioa barne hortan.